sakontasun psikologikoa, pertsonaien aberastasun psikologikoa. Zer ezinezu jasan literaturan liburuetan? Zer ezin dudan jasan liburuetan? Liburuetan edo liburuak irakurtzen dituen jentearen lan igual esango duke. Ez dakit, hola, bestsellerrak adoratzen dituen jentea eta bestsellerrak konparatzen duena zure obrarekin. Eta adibidez da, behin joan nintzen Begitxoko arategi batera erosketak egitera. Igual hau pizkak itxusi egituko zaizue, baina ulertzeko. Eta esan zidan, emakume baino gazteagoa da Arakina, emakume simpatika bat, eta esan zidan, miren hau, zure liburua irakurri dut. Pizkak batxan nintzen euskera aldetik, baina ni ikastuna nire itxakoan azedez, ulertu dut ondo, Jo, baina ego irakurri dut 50 sombras de Grey. Eta orduan niola geratu nintzen, eta esan dutzen da, zer ditu jatzu. Bueno, pues mira, esan zidan gara, con el tuyo me haces pensar, con el otro me mojo.